Gaizka Izagirre Borrosa, ongi etorri txapera. Kaixo, eskerrik asko. Ze plazer hemen zuik. Ez, nerea, esan aspalditik irakurtzen zaituzet eta niretzako ohorea da hemen egotea. Ba, gure zerrendan egoten zinen beti, eta, bueno, iritsi da momentua, ez da? Eskerrik asko. Beti jakina izan dut, ez da zu beti antxe, beti fikzioan artean zaude, zure txikitan ere bazinan ipuinzalea, historiozalea, nolakoa zen Gaizka txikitan? Bai, egia esan, irudimen handiko umea izan naiz beti. Irakurri baino gehiago egiten dituen pixkat historiak sortu, nire fikziozko historiak sortzen dituen gelan, panpinekin, eta beti izan naiz oso panpintzalea, eta gero, bueno, urrengo galderetan eta erantzun gizu pixka, baina nostalgiaren nahiko jonkia konsideratzen naiz, gehiegi esango nuke. Eta gustatzen zaizkit, 80ko hamarkadako panpinak eta jostailu guzti horiekin, eta goatzen naiz txikitan egiten dituela nire historioak, panpinekin eta Son Gokurekin eta aritzen nintzen txikitan etxean. Eta gero kanpora juten ginean bazkaltzera eta askotan, nik uste badela pixkat pelikuletako erreferentzia horietatik eta asko daten nuela. Banuen ohitura asko, igual gurasoekin jatesitara eta juten ginean, igual gero kanpora juten ginean eta zuhaitzetan eta egurrezko etxolak egitearena, eta hori Spielbergen errua da, hori guztia Spielbergen errua da. Eta oso abentura zalea izan naiz beti, orduan, bai izan naiz historioak sortzearen zalea txikitatik, baina gehiago zen nire irudimen edo nire barrutik sortzen ziren historio horiekin, ez? Irakurtzearena, baiet esan barko nuke, baina enaiz gehiegi izan, igual orain azken etapa honetan zerbait gehiago, baina bai, historiak beti gustatu zaizkit, txikitatik. Eta bueno, dagoeneko Son Goku aipatu duzu, ez da? Aipatu behar. Dano, nik uste belaunaldi asko hartzen dituela, ez da? Baina ze marrazki bizidun eta pelikula, film daukazuela hiltzatuta txikitatik? Izan naiz oso telebista zalea, bueno, eta naiz, baina bai, txikitan telebista asko kontsumituet, eta nire 80ko hamarkadan hasi eta ezi naizen heinean, bueno, Son Goku, Dragoi Bola, nola ez, nik uste dela nire lehen oroitzapena telebistarekin ziurrenik. Gero hor, bueno, ia deno kontsumitu ditugun, Alf, edo Príncipe de Bel-Air, edo, bueno, hor, garai hartako sitcom guztiak, ez? Baina pixkat, intelektual betaurrekoak jarri beharko ditudan ez pixka bat, elkarrizetan zehar, horrela, telesail kontzeptua agian oroitzapena edo lehen oroitzapena X-Files, Expediente X pelikularekin datorkit. Nik uste nerabezaroan harrapatu ninduen pixkat gazteagoa agian, eta daukat oroitzapen oso polit bat, zeberez gurasoek ez zidaten uzten telesail hori ikusten, bueno, bat gaiarengatik, nahiko iluna zelako, eta bestetik ordu txikitan ematen zutelako. Eta orduan horra hasi nintzen ni pixkat nire VHS gaitasun hori aurrera ematen eta izkutuan grabatzen nuen gauetan, telesailura eta gero egunean zehar alnuenean tartan ikusi egiten nuen, ez? Orduan, badakat oroitzapen nahiko berezia X-Files telesailarekin. Orduan, bueno, esango nuke Dragoi Bola txiki-txikitan eta gero pixkat aurrerago X-Files telesaila izan daiteke. Eta dagoeneko nerabezaroan bazenukan argi zer ikasiko zenuen edo nondik nora joan nahi zenuen? Ez. Oso berandu arte ez nuen argi euki. Zinemazalea beti izan naiz. Eta nik uste aitonarengatik datorki dela. Aitonak bazituen bi afizio oso handi, ziala zinea eta erreala. Eta biak konpartentzen ditut, reala eta zinea. Eta konturatu naiz pixkat urteak pasa diran heinean, nien nintzen konstiente orain arte, eta agian, berrekin orduak eta pasatzeak eragin zian nola baitez. Eta zer izan nahi nuen edo zer egin nahi nuen, ez pixkat konturatu nintzen urteak igaro ala, eta zin nintzenan gehiago igual zinema kontsumitzen, historioak gehiago ezagutzen eta ulertzen, esan nuen, jo, nik hau egin nahiko nuke. Hasiera batean hori izan nire esmoa, gustatuko litzatekeela pelikulak egitea. Gero aldatu egin zen pixkat, nahi hori, ez? Baina ez nuen argi. Banekin ze gustatzen zitzaidan, baina enekien hori izan zitekeenik etorkizuneko lanbide bat, ez? Ez nuen imaginatzen. Eta bukatu zenuen edo hasi zinen Euskal Herriko zine eskolan. Bai. Zer nolako esperientzia izan zen? Esan dezu, bai zine egin nahi zenuen, baina gero ez zenuen nahi egin. Egiari ona eta txarra, aitortu behar dizuet. Ona asko ikasi nuelako, teoria asko, zine klasiko asko ikusi nuelako, agian garai hartan ikusi ez nuen zinema klasiko asko, Billy Wilder, Hitchcock, John Ford, bueno, asko ikasi nuen, teoria. Baina sentsazioa daukat, hor Tarantinok badu esaldi bat, berak ez zuen zinema eskola batean ikasi, eta berak esaten zuen, berak zinema eskola batean ez du ikasi, baina berak pelikulak ikusi dituela, ez? Iruditzen zait, garrantzitsua dela zinema eskola edo ikusentzunezkoak edo danalakoa ikastea, baina askoz garrantzitsuagoa iruditzen zait,
pelikulak ikustea eta une oro grabatzen egotea. Kamera hartu, joan kalera eta grabatu edozer gauza, berdin dio, baliabideak izan ala ez, bueno, gaur egun gainera mugikorrarekin edozer grabatu dezakegu. Orduan, esperientzia polita izan zen, asko ikasi nuelako, baina gero ere, bestalde batetik konturatu nintzen ez nuela balio ni zine zuzendari izateko. Konturatu nintzen, badela, bueno, perfil bat, behintzat nik ikasi nuena, noski. Estres handiko momentuak bizitza dituzu, errodaje batean, zaude, ez dakit, 40 pertsonen menpe edo, bueno, behintzat zure erabakien menpe dago, estres handiko garaiak bezala gogoratzen ditut, eta esan nuen ez, hau ez da, nik nahi dudana. Niri zinema gustatzen zait, orduan esan nuen. Bueno, zinema gustatzen zait eta ez dut zinema egingo. Baina egin zinemari buruz hitz egin dezaket, edo zinemari buruz bueno, eman ditzazket nire gomendioak. Eta hor deskubritu nuen benetan zein den nire pasioa. Dala kritika egitea. Bai, kritika egitea, ez dakit gomendio emalea, ez dakit nola Denetatik pixka bat, ez da? Bai. Zerk erakartzen izaitu hainbeste, ez da? Bori, zinematik, esan dezu, telesaila, telebistatik, hau da, fikziotik, historioietatik. Bueno, lehenik eta behin, denok ezagutzen dugu, zazpigarren artea bezala, ez? Bueno, sentsazio dakat, niretzako arte bada, zinema, baina askorentzat pixkat, oain bizi dugun pixkat telesailen gaindosi honekin eta pixkat gutxietxi egin dela, igual zinema ez, baina bai pixkat telesailak, ez? Eta niretzako arte bada, noski behar bezala egiten baldin badegu eta behar bezala gauzatzen baldin baditugu gauzak, ez? Azteko arte badelako, bestetik, badelako erreminta bat, herri batean, kulturaren barruan, euskal zinemagintzan egon daiteken moduan, edo industria bezala estatu batuetan, badela, bueno, erreminta bat, jendeari helarazteko gai desberdinak, kultura desberdinak, hizkuntzak, ez? Orain dela gutxi, aipatuko elkarrizketan baina goietan, ze adibidez zoragarria da, 20.000 espezies de abejas pelikula ikusiet, eta hor, konturatu nintzen, Hernanin ikusi nuen, eta publikoaren artean bataz besteko adina, esango nizuke, momentu hartan 60 urtetik gora zela, ez? Eta, bueno, 20.000 espezies de abejas, horrela oso orokorrean azalduta, haur transexual bati buruzko historia bada. Eta nabaritu nuen publikoaren artean, hainbat sekuentzietan, hainbat momentutan, horrela zurrumurru batzuk bezala, ez? Alegia, pelikula ulertzeko zailtasunak eukiko balituzte bezala edo empatia falta hori, ez? Beraiek ez dutelako igual ezagutu errealitate hori, haur transexual bat zer den. Orduan, iruditzean, adibide hori, ze importantea den, pelikula baten bitartez, jendeari helaraztea, haien ezagutzen ez duen errealitate bat. Dala, transexualitatea 8 urteko ume batengan eta bere familia horren inguruan zer sor dezakeen, ez? Hori da adibide bat, baina irati izan daiteke beste bat, pixkat euskal mitologia nazio artean ezagutarazteko ere, ez? Orduan, zinema da erreminta bat zoragarria eta oso importantea ondo erabiltzen baldin bada, noski. Ze bere garaian, bueno, Hitlerrek erabiltzen zituen ere, Leni Riefenstahlekin propaganda pelikula egiteko, ez? Baina, bueno, eske nire pasioa, zalantzari gabe, bai. Eta gogoan duzu, noiz hasi zinen, zinemaz, idazten, aholkularitzan, kritika eginez? Bai. Nire ibilbidea, bueno, bukatu esan behar, baina, bueno, Gaztezulon dagoen arren, argian jarri nuen lehenengo ondartxo hori, gogoratzen naiz ni baluena blog bat, garai hartan doako blogak zeuden, ehunka, fotologa zegoen moduan, blogak idazten genituen, eta beti idazten nuenik, baina nuen irakurlerik, nuen bisitarik, osea, pixkat nire barruko terapia moduan erabiltzen nuen, ez? Baina behin idatzi zian Lander Arbelaitzek, argiatik, esan zian, behek blogune bat zutela, eta behar zutela norbait euskeraz eta aipatu, beti izan da gainera euskeraz idaztearen nahi hori, ez? Pixkat naturaltasun ezateraz delako. Eta bera animatuko nintzateken, eta joen noski baiez. Orduan horrazi nintzen, argiako blogean idazten, hasi eta berehala gainera sari bat irabazi nuen Azkue Fundazioak antolatzen duen blogetan lehiaketan, eta horrek eman ninduen nolabaiteko, oihartzun mediatiko txiki bat, eta pixkanaka hortikan hasi zen Euskadi Irratiko kolaborazioa. Hortik hasi zen Gaztezuloko kolaborazioa. Osea, izan zen pixka bat urtanta bat, ez? Eta ez du bukatu tsunami batean, baina beste olatu txikiago batean amaitu du. Eta izan da ia era naturalean sortu den zerbait, eta da nire pasioa, zalantzai gabe. Eta zer hartzen duzu kontuan, aukeratzeko zeri buruz idatziko duzun, ezta? Bai, hor, normalen izaten den ere gusto pertsonalak, hori izaten da lehenengo irizpidea, baina beti izaten dute kontua baita ere, agian irakurlearentzat edo entzulearentzat interesgarra izan daiteken zerbait izatea, bai gaiarengatik,
bai zuzendariagatik, bai momentu horretan adibidez, gaur 8 aldizkarien idazten dut, orduan Sofia Oterok irabazi zuenean Berlinen saria, okurritu zaidan igual transexualitatea ardatz zituzten ikusentzunezkoen zerrenda bat egitea, oso zerrenda zalea naiz ni, gehiegi. Eta orduan, pixkat igual momentu horretan gizartean pilpilean dagoenaren arabera idazten dut. Eta gero, hau gutxitan galdetu didate, baina hau aprotxatuko eta esateko, nik pelikula edo telesai bat ikusten detenean, zertan fijatzen eso, zeren arabera iruditzen pelikula bat ona edo txarra den. Galdera zaila da, ez? Baina nik beti izaten ditut 3 irizpide orokor, eta, normalean kontuan izaten ditu dana. Alderdi kreatiboa, hau da, zuzendaritza aldetik, gidoia, argazki zuzendaria, aktoreak, ez? Pixkat alderdi tekniko guztia, bernolakoa den. Hori izan laiteke komietarten igual objektiboena, baloratzen. Alderdi intelektuala, dala pixkat ze mezu helarazten duen pelikula horrek. Da, ez dakit, transexualitateari buruz, edo da, euskal gatazkari buruz, edo gerra zibilari buruz. Eta niretzako importanteena da, eta gehien baloratzen dela, alderdi emozionala. Alegia, pelikula batek zenbat ukitu nauen, pelikula bat ikusi eta handik 2 egunetara nire garunean jarraitzen baldin badu, zerbaitegatik izango da. Orduan, 3 irizpide horiek betetzen baldin baditu, da, 10 pelikula bat betetzen baldin badu, pixkat kaskarragoa, baina esan deten bezala niretzat, importantena alderdi emozionala da. Hori baldin badaukaia horrekin ja asko irabazten du niretzako. Eta zuk esan duzu, ezta? Hemendik 2 egunetara oraindik nere buruan baldin badago, edo nere barruan dago. Zenbat, ez da gaur egun alako intoxikazio bat esan behar nuen, ez baina hau da, ze asko dauzkagu gaur egun, ez da? Bai. Eta horrek ez du pixka bat debaluatzen baitare bai. Produktu bakoitzaren balioa? Bai, nik uste hori gertatzen dela batez ere telesailetan. Gainera oain, Estatu Batuetako gidoilarien elkartea eta greban daudela, eta pixkat ez, agerian utziz beraien lana, ez, gidoilarien lana aldarrikatu beharrekoa, bide batez. Horrek zer eragin dezakeen, ez, nola geldituko dian telesail batzuk, eta askok eskertzen ari dira, edo nik ezakit eskertukoeten, nolaiteko atxeden pixka bat, ez, lasaitu gaitezen pixkat ondo dago gauzak estrenatzea, baina ez hainbeste, ze bizitzak ez du ematen hainbesterako, orduan, hasiera batean itxutu egiten nintzen, eta saiatzen nintzen guztia ikusten. Baina iritsi da puntu bat, fisikoki ezinezkoa dena, ez. Orduan, bai, ados nago, eta gaur egun denok bilakatu gea, gomendio emal edo iritzi emal edo nadalakoa, eta hori zilegi da guztiz eta noski iruditzea dela zoragarri. Alegia, nire amak edo nire aitak edo nire amonak astero mate izkit gomendioak, eta nik eskertzen ditut. Baina sentsazioa egon behar duela nolabaiteko desberdintasuna gomendio horiek eta igual profesionalki ontara dedikatu nahi duen norbaitengandik, ez? Pixkat egon beharko lukela bereizketa bat eta, bakoitzak erabaki dezala, ez? Baina bai, zure galderari erantzunez iruditzait pixkat ebaluatu egin dela azken urteotan, batez ere kopuruarengatik, ez? Zoritxarrez, euskal zinema gintzen edo euskal telesailetan kopuru hori hain txikia izanik, ez da berdina gertatzen, baina... Bueno, aipatu dezu orain, ez dit ematen, bizitzak ez dit ematen, baina jendeak eta Euskal Herriak hau jakin nahi du, eta badakit gorrotatu dezula, galera baina egin ingo izu, sorterako gaude. Eta da, nondik ateratzen duzu denbora? Hainbeste telesail ikusteko edo, zetarak inbidia, eta nik uste Euskal Herriko pertsonarik, enbidia tuena edo zarela, ez da? Zetarak esatik, baina galdetu jo zori, galdetu jo zori. Da bizitzan gehien egin diaten galdera, zalantzari gabe. Nik ere egingo dizu. Zalantzari gabe. Eta hor, nik beti erantzuten dut, pixkat ironia puntu batekin, ez dakit pertsona horri nondik atatzen du denbora, hainbeste denbora egoteko tabernan, edo hainbeste denbora gimnasioan, edo hainbeste, ez pixkat, nik hor bi konturekin erantzungo nioke. Bat dela lehentasun kontuak, eta beste antolakuntza. Lehentasunak, nire lehentasun zerrenda imaginario horren barruan, ikusentzunezkoak ikustea beti lehen postuan dago, nik tarte bat aldin badukat egunean, beti horri eskaintzen diot, ogia beti, ez beti, baina ia beti. Eta gero antolakuntza. Antolakuntzakin zer esan nahi deten, hau pixkat friki xamarra emango du eta nahiko, ez dakit, pixkat gaixorik nagoela, baina nik badaukat antolakuntza bat, Excel batean eta Word batean apuntauta astero zer ikusi deten, zer ikusiko deten. Nik badakit orain momentu honetan, galdetu gehiazu buruz ez dakit, baina datorren azten zer ikusiko deten, zer eseinatzen den. Antolatuta. Gustatu zaidan ala ez, urte bukaerako zerrenda posible batean sartuko nuken ala ez. Hori dena idatzita daukat. Orduan nolabait zama hori garunetik kendu eta horre ukitzea, ez? Orduan
ez dago beste trukorik. Lehentasunak eta antolakuntza. Hori da nire trukoa. Baina nik galdetzen dut, hau da, antolakuntza horretan, zuk nola ikusten duzu? Hau da, ikusten duzu ongi telebista pantalla batean, edo ez, edo ni bezala hor, harriko egiten eta hor, mugikorra hartu eta, bueno, begira ze, horrela. Ez, zuk hartzen duzu patxada eta mimos. Bai, edukiaren arabera, igual badaude gauza batzuk, zuk esaten duzu bezala. Simpson bezalako telesabet, ja 1000 aldiz ikusetena, igual, bazkaria presentzen aldi berean egin dezake dana hori ikusi, baina ez. Pantalla aliketa handiena, nire irizpidea dira, pantalla aliketen handiena, jatorrizko hizkuntzan beti, azpititulekin, edo gabe, ulertzen baldin badet, eta eskaintzea, hau ere importantea, ordu eta erdi, 2 ordu, 3 ordu irauten baditu, 3 ordu ikusten egotea eta ez mugikorra ondoan, mugikorra 100 metrotara, eta bai, nahiko karratua, kuadrikulatua, baina eske iruditzen zait, artea esan leheno eta hori da, ez? Museora baldin bagoaz, ez da, kuadro bat ikusten egoten, eta, bueno, gaur egun agian, bai, baina aldi berean beste 1000 gauza egoten egon, ez? Orduan, bueno. Bueno, gauza bat esan duzu, gomendioak ematen dituzu, zerrendak egiten dituzu, asko gustatzen zait esaten duzu ni adibidez, otsailean gaude eta urteko filmerik onena, esaten, bueno, otsailean gaude, venga, oso ondo gaizka. Hori da, zure laukitasun horretan daukazulako zure Excela, eta hori guk eskertzen dugu, ze behintzat hortikan hartzen dugu. Bueno, batzuk gorrotatzen. Baina guk hartzen ditugu beste batzuk ideiak baita ere, zer ikusiko dut, bueno, ber gaizkak zer esaten du, hori oso ohikoa da, eta hori lortu duzu. Hori nabaritzen duzu, ez da? Bai, eta esan, bada nire lanaren alderdirik pozgarrien lan niretzat. Osa, nirik betetzen hau izugarri, idazteaz gain eta gomendatzeaz gain, jendeak idazten didanean esan ez, eskerrik asko, ze asko gustatu zait hau edo bestea. Asko esaten didate ere, kritika moduan, positibo egia naizela beti gomendioetan. Eta hau argitu nahi dut, ze badaukat ez dakit den gabezia bat edo den zerbait, baina nik normalean oso txarrak iruditzen zaizkidan gauzak garunetik ezabatu egiten ditut. Orduan, beti erraztasun gehiago, logikoa den bezala daukat, gauza positiboa gomendatzeko negatiboa baino. Automatikoki, orduan, honekin esan nahi dut, zerbait aipatzen ez baldin badet, da agian ez zaidalako gustatu. Ados, argi gelditzen da. Eta kritika esan duzu, ez da? Bai. Kritika egitea, zuk esan duzu, onbera edo, behintzat, alde positiboa ikusten duzula, ez du errexea izan behar kritika egitea, ez da? Ez. Egia da, errexagoa dela, agian nazioarteko pelikula edo telesail bati buruzko kritika txar bat egitea, ez daukazuelako inolako raziorik zuzunariarekin, ez daukazuelako inolako harremanik aktorarekin, karo asko aldatzen da, hemengo produktu batekin. Baina, bueno, bai, gustora egiten dut, da terapia moduan egiten dudan zerbait, nik ikusten duten hori, paper batean edo Twitterren txertatzea, niretzako liberazio modukoa da, orduan gustora egiten dut, baina zailagoa da, logikoa den bezala, hemengo zerbait kritikatzea, naiz eta, iruditzaidan, beharrezkoa dela hemengoa kritikatzea. Sentsazioa daukat, Iratia aipatu dut adibidez, niri asko gustatu zitzaidan, baina uste ez diogula mesederik egiten sortzaileari, berdin zait Irati, berdin zait Loreak edo La Trinchera Infinita. Denok etengabe zoragarria da, onenak zarete, maite zaituztegu, osea, uste ez diogula mesederik egiten sortzaileari. Iruditu baldin bazaizu hori, noski baietz, baina nik ez da sinisten, ez dagoenik Iratiren aurkako kritika txarrik, edo bere garaian Loreak, eta bar, ez? Orduan, iruditzait kritikatu behar dela, alderdi positiboak esan behar dira, baina negatiboak ere. Beti errespetuz, noski, baina uste dut Euskal Herrian hori falta dela. Bai, gutxi gara eta berbada ez da azkurea da, baina errespetuz egiten baldin bada, eta iruditzen zait gainera, badela ere, pixkat zure ikuspuntua sortzaileari helaraztea, bere lana hobetzen saiatzeko, edo, hobetzen saiatzeko nire nahiz inor hori egiteko, baina, igual, berari interesatzen zaio jakita, igual, jendeak zer ez duen ikusi egoki pelikula horretan, eta bar, ez? Hori falta da Euskal Herrian, nabarmen. Eta falta da produkzioa, ez da? Bai, hor, nik egingo nituzke bi bereizketa. Pelikuletak eta dokumentalak, irutzait, badutela bere bidea, eta laguntzak eskaxak izan arren, hor badago, ez dut esango industria hitza, baina badago hor sorkuntza bat. Telesailen kontua da, basamortu etengabe bat. Goazen eta irabazi arte oso ondo daude, target konkretu batentzako oso ondo daude, eta niri ezinbestekoa irutzait gazteetan erabentzat euskarazko produktuak egotea, baina ondarragoak esainatu zen, denak txalotu genuen, auzoragarria da, eta jarraitzen dugu basamortu etengabe horretan euskal fikzioa, kasu honetan, pantalla txikian kontsumitzeko desiatzen eskerrak webseriak eta dauden, bekaduna dago, eta egin dira
Egiten dira saiakerak agian aurrekontu txikiagorekin, baina baliabide gehien dituztenak ez badiete laguntzen, eta aurreko astean egon zen Iruñan mahai inguru bat euskarazko streaming plataformen inguruan, hor egon ziren pantailak euskarazkoak eta berriako kazetariak eta Kataluniatik eta etorri ziren, eta horra aipatzen zuen adibidez, Filmineko zuzendariak Jaume Ripolek, esate zuen 2017 adibidez, eskaini ziotela Eusko Jaurlaritzari filmin.eus delako bat egitea, 15.000 edukirekin euskarazko bazpidatzi dona delakokin, eta ez zitzaiela interesatzen esan zieten. Orduan, 2017an 1023an gaude eta jarraitzen dugu berdin, ala okerrago. Hor daude pantailak euskeraz, eskerrak hor dauden, egiten duten lana miresgarria da, baina beraiek bakarrik zer egingo duten. Orduan, behar da herri estrategia bat honekin, eta orduan hau da luzerako eman dezaken zerbait, baina, importantea dago. Bai. Aipatu duzu, dauden telesail gutxi horiek gaztetan erabei zuzenduta dagoela, eta horrekin lotuz, esango dut, gaur egun gaztezuloko zuzendaria zarela, ze ondo lotu dutean, Eta esan duzu, alako tanta ez da, batetik bestetik iritsi zinela, baina, pixkat gehiago nola bihurtu zinen, hau da, Argieko blogeko bakarti hartaz, orain, gaur egun zuzendari izateraino gaztezuloko. Nik ere ez dakit oso ondo oraindik esplikatzen, Ez, izan da pixka bat, txingurri lana, nik sentsazioa txingurri lana egite horrek, etengabe lanean, etengabe gauzak eginez, hasiera batean ia bolondreski, hasiera batean eta ez zain hasiera batean bolondreski eta musutruk eta, leheno aipatzen nun, orain arte ez daukadala gaitasuna izan ez ezkorik emateko, beti egonaiz bai beti, baina garun osasuna zaindu behar da eta batzutan jakin behar da ez esaten. Baina, izan zen hori pixkat hasi nintzen eta iritsitzen momentu bat, non Aitor Abaroak, garai hartako zuzendariak idatzi zidan, Gaztezuro aldizkarian ere, ikusita telesailen moda hori zegoela, norra idartzu dela telesailei buruz idazteko. Eta nola, ni, Twitterren, sare sozialen oso zalea naiz, eta Twitterrek ireki dizkit asko kritikatzen da, eta kritikatzen dut, baina Twitterrek atea asko zabali dizkit niri, Orduan, Twitter bidez jarraitu zidan, ezagutu zidan, eskaini zidan kolaboratzea Gaztezuloan, hortik kolaboratzaile gisa hasi nintzen, idaztetik pasan nintzen, gero bideoblog bat egitera, pantalla txikian, hor nire harrikadak eta jaurti nituen, hor daukazu esarean, ez ikusi mesedez. Eta pixkanaka, gustatu egiten nuen lana, gero Zurine Magurek beste zuzendaria sartu zen, eskaini zidan, justo, ez dakit baja bat izan zen, lanaldi bat kubritzera, hasi nintzen pixkat zulotxoak tapatzen, nire lanari esker edo, eta azkenean, ez dakit kasualidea izan den, edo lana izan den, baina bukatu dut zuzendari izaten, pixkat egindako lanak eta ikasketak guztartuz, hortxe nago. Eta egizan oso pozik. Nahiko zaila izan behar du, gaur egun 2023 urtean gaztentzako paperezko besteak beste, baina papera mantentzen duzu, aldizkari bat egitea. Oso zaila. Egia esan, superbibentzi lan etengabean gaude sartuta. Egia da proiektu komunikatibo bezala aurkezten dugula geure burua, ze, bauzkagu sare sozialak, bauzkagu hor beste hainbat proiektu, baina gure ikurra edo indar gehien jartzen duguna edo, aldizkaria da, ez? Maite dugu, sinisten dugu produktuan, gaina ez dugu atera nahi edozein eratako aldizkaria, pixkat kalidadearen aldeko auto egiten dugu, argazkilaria, diseinuak, protagonistak, ematen diogu bere tartea eta bere denbora, baina zuk esan duzun modun, gazteentzako edukia euskeraz paperean oso zaila da. Egia arpidetzak eta dauzkagula, baina gazteen aldetik gutxi izaten dira. Orduan hor dauzkagu lanketa desberdinak ikastetxeekin, irakurriz gozatu ekimenarekin, ikastetxetan eta banatzen ditugu, baina hor ere inkestak izaten dira oso baliagarriak eta jasotzen ditugun inkestak batzutan guk euskeraz egin eta gaztelera zerratu dizkigute ikasleak, denetik, inkestekin bakarrik egin ezake elkarrizketa propio bat, benetan, Orduan, zailtasunak dauzkagu, geroz eta gehiago egia esan, baina guk hor jarraitzen dugu tinko, sinesten dugu momentuz eta hor jarraituko dugu. Eta orain esango banitzuke elkarrizketa bukatzen joateko, zein den zure aktore gogokoena, baten bat beti... Egia da, normalean beti zuzendarietan gehiago fijatzen naizela, baina aktoreak, gizonezkoetan, nik adibidez, Joaquin Phoenix zerbait ikusten baldin bat Joaquin Phoenix, nik zuzenan ikusi egingo dut pelikula hori. Jessica Chastain izan daiteke beste bat, Kate Blanchett, Patricia Arquette, Euskal Herrian ere badauzkagu Eneko Sagardoi oso nahi duitzait, Ramon Agirre,
Miren Gaztañaga ere asko gustatzen zait. Esan nahi, batzutan beti galdera hauekin jotzen dugu beti Hollywoodera, baina hemen ere badauzkagu eta ez diot hau, lehen esan kritikatu egin behar dela, hau ez da pelota, hau benetan sinisten dut. Gaina Eneko Sagardoi uste hain Italian da bilela, Anthony Hopkinsekin grabatzen. Orduan, bueno, enaiz aktore konkretu zalea, o aktore konkretu bat gora ipatzaldera. Zara mitozalea. Ez, igual gehiago zuzendariekin, aktorekin, esan behar baneko banizu Joaquin Phoenix agian izango litzateke bat. Hori. Bai, nik ikusten bat Joaquin Phoenix zuzenan. Eta zuretzat zer da, eskar, zinemaldia... Urteko zitarik importantena, azkenan hor biltzen geha zinemazale marra friki guztiak, eta 7-10 egunez, etengabe egunean 5-6 pelikula ikustea, eta gaina komentatzea, eta jendea ezagutzea, niretzako da urteko zita garrantzitsuena, nik opor guztiak hor gastatuko nituzke. Niretzako hori da, ez dakit, bagametara jotea baino politagoa, benetan diot hau, asko gozatzen dut. Gustatuko litzaidake beste zinema jaialdiak bisitatzea eta egitea nola daiteko tour moduko bat, baina niretzako da urteko zitarik importantena. Eta betetzeko geratzen zaizun ametsik, badukazu? Bai, hitz egiten dugun guzti honetaz, alegia, ez dakit zeitzera, bili, zinema kritikari, zinema gomendio emale, honetaz bizitzea. Eta uste dut, Euskal Herrian eta euskaraz egin da ezinezkoa dela. Uste dut. Uste duzu. Baina nire ametsa izango litzateke honetaz bakarrik bizitzea. Ados, nahi horrekin utziko dugu. Eskerrik asko, Gaizka, plazer bat izan da, zurekin hitz egitea, eta zure gomendioa jarraituko dugu baita. Eskerrik asko, mila esker. Hemen eseriko nahi? Ja, hombre. Kritika honak dituen, baina zuri gustatzen ez zaizun fikzio bat, La Casa de Papel. Iruditzen zait, azken urteetan gehien puztu da telesaila. Zein aktore da zure crusha? Jose galdera zaila, egiazanen naiz oso. Bere garaian Cameron Diaz, baina pixka eta hau zarruno gelditu zait. Gaur egungoa Jennifer Lawrence, esango eta idez. Zein film telesail egitea falta zaigu euskaldunoi? Nik uste denik eta gure buruaz barre egiten duen telesail bat, umore beltzarekin, umore deserosoarekin, eta inolako zurikeriari gabe nik uste, edo zuri puntu horretatik erabat aldentzen dena. Inoiz kritikarik egin alduzu filma telesaila ikusi gabe? Ez, noizbait egin izan dut, agian telesail konkretu baten denboraldi osoa amaitu gabe, alegia, telesail batek baldin baduzka 10 atal, agian 7 ikusita kritika egin, bai, baskotan hola izaten delako, baina ez, osorik ikusi gabe ez dut inoiz egin. Modu piratan ikusten alduzu edukirik, bai, naiz, plataforma guztietara arpide dutanago, baina naiz Euskal Herriko piratarik handiena zalantzarik gabe. Gaztezuloko zuzunariak ez aldu gaztea izan behar. Galdera hau oso da, baina nik erantzuten dut, umeentzako ipuinak umeek idazten dituzte ez, ezta? Ni gaztea ez naiz, baina gazte sentitzen naiz eta badaukat gazte tonu hori, beraz, ez dut zertan. Ya está, ez?